Arratsaldeko 5:43 gaur emango zaio hasiera Masters Nagusiko Ligaxkako laugarren jardunaldiari. Gaur ekingo diote beran eta partidak sakabanatuta izango dira. Igandean Zunbilan jokatuko baitute eta jardunaldiari asteartean zestoan emango zaio amaiera. Gogora ezagun lehenik eta behin sailkapena nola dagoen une honetan. Zabala eta Mari Ezkurrena dira lider bitik bi irabazita, partida bat gehiagorekin, baina 2 punturekin Altu Naimaz eta Ezkurdia iztu eta daude, puntu banaren jabe Urrenezurren Elordi Albisu, Artola Martija eta Jaka Zabaleta, eta oraindik punturik batu gabe Larrazabal eta Rezusta. Gaur ekingo zaio esan bezala jardunaldiari eta bertan Altuna eta Imaz, Ezkurdia eta Iztuetaren aurka izango dira, beran egia esan partida oso irekia, baina Altuna eta Imaz eman behar ditut favorito, biak 2 punturen jabe dira, irabazleak urrats handia ez erraldoia izango luke urrengo fasera sailkatzeari begira, eta ziur bibikoteak dena ematera irtengo direla. Behar bada, Ezkurdia eta Iztuetarentzat gaur jokatzea abantaia handiagoa izan daiteke, Altunak eta Imazek eren egun jokatu baitzuten eta partida gainera gogorra izan zen, 22:17 amaitu zen. Ezkurdiak eta Iztuetak berriz egun bat gehiago izan dute atseden hartzeko eta hori behar bada igarri daiteke gaurkoan. Larun batean Jokin Altuna ikusi genuen bai jokatzeko zegoela, baina behar bada partiden pilak eta horren ondorioz txispa galduta ere ibili otezen. Hala ere, Ander Imaz esango nuke pixkanaka bere maila nabarmen igotzen ari dela, lehen partidan kosta egin zitzaion, bigarrenean berriz oso ongi eta oso egonkor aritu zen, eta aurrekoan Martijak dominatu zuen, baina ikusten da airez eta sendo da bilela, defentsan ere sendotasun hori irabazi duela eta pixkanaka gora egiten ari da. Atzean gaurkoan sekulako puntuan dagoen Martxel Iztueta izango du, eta hor behar bada Jokinek lagundu beharko dio dezente, sekulako kolpearekin da Iztueta, behin eta berriz ari gara esaten zenolako topaketa duen pilotarekin, zeinen pilotari elegantea, dotorea den, eta txapelketa honetan demostratzen ari da, naiz eta Elizondon jipoia jaso zuten, eta Joseba berriz aurrean bizi jokatzen, berari ere egokituko zaio erritmoa jartzea Altuna eroso egon ez dadin, baina hemen hasiera batean Altuna eta Imaz ikusten ditut favorito. Igandean Zunbilan Elordi eta Albisu, Zabala eta Mari Ezkurrenaren aurka, atzo puntu garrantzitsua lortu zuten Elordik eta Albisuk, aurrekoan ez zuten irudiona eman Santiago egunez, atzo oso bestelako partida izan zuten, oso egoki aritu ziren biak, Albisu atzean gehienetan dominatzen eta erregular, eta aurkari Zabala eta Mari Ezkurrena. Ikusi beharko da ea Javi Zabala itzultzen den ala ez lehenik eta behin, eta itzultzen bada nola itzultzen den. Beti denbora luzez geldirik egon ostean kostatzen da erritmoa hartzen eta abar, baina atzean Jonek agindu egin beharko luke, eta aginduko du nik uste. Horrek Elordiri lanak asko zailduko dizkio, eta Zabalak aurrean bere ritmoa ezartzen badu, garaitzeko oso bikote zaila da Zabalak eta Mari Ezkurrenak osatzen dutena, eta horregatik eurak hartuko ditut favorito. Eta zestoan Artola eta Martija, nik uste Peñak jokatuko duela dena ondo bidean, Larrazabal eta Rezustaren aurka izango dira. Hemen Artola eta Martija ikusten ditut favorito, Larrazabal eta Rezusta ezin arrankatuz bezala dabiltza, hor kostatzen ari zaie, ikeragarri gainera, asko kostatzen ari zaie, baina pixkanaka ere hasi beharko dute, joko puntua hobetzen. Larrazabalek behar bada aste honetan 2 partida izan ditzake, baita Jon Mari Ezkurrenak ere, eta beste zenbait pilotarik ere noski, Albisuk ere izango ditu. Gasteizko torneoa bihar hasiko delako, eta ostiralean jokatuko dira finalak, bai B serian eta baita maila nagusian ere, eta bertan Larrazabal izango da. Beretzako oso torneo garrantzitsua izan daiteke, aurrera begira morala hartzeko, baina hemen Peña eta Martija ikusten ditut favorito, iruditzen zait Julenek aurrekoan sendotasun ikeragarria erakutsi zuela. Beldurra zen eta nik ere pentsatu nuen uneren batean, aurten txapelketa luzeetan Martijari erregulartasuna falta zaiola eta konfiantzari gabe da bilela, baina aurrekoan erakutsi zuen ezetz, sekulako joarekin da, ez da jotzailea, baina pilota eskutik bizi irteten zaio, defentsan
egonkor gutxi galtzen, eta horregatik Artola Martija, Peña nik uste, Peña izango dela, Peña Martija ikusten ditut favorito. Hauxe beraz uste duguna, ea zer gertatzen den, gaurko partida ez da telebista zemana izango, beraz ez du analisirik egingo, bihar itzuliko gara, Gasteizko Andre Mari Zuria torneoaren 2 txapelketen atarikoekin.